Bai, entzuten ote diat, nire ahotsaren kontzientzia, Entzuten du. edo nire kontzientziaren ahotsa. Arkaitz, prozedura esplikatuko jat. Bai, Amaiketako adekau. bai. Eta ardoa erango jau. Arabako ardoa. Mhm. Eta aukeratu erdek bat. Errezagarri diak. Pienuar. Pienuar. No. Pies negros. Kasualidadez eta prestatu gabe, aurreko bigonbidatuekin ardo botatzen egiten duen zarata imitatzea. Zein glok. Bai, bai. Zekin dure inok? Bueno. Holaek, el directo. Ibadakik Venezuelan liburuak aurkezten direnean rona botatzen zaiela gainetik, bataiatzeko. Liburuei rona. Liburuei ron txorrotadatxo bat, da, txupito bat. Aha. Omen. Oier, estrenatu ardoarekin. A ber, zarata? Ja, glok. Bueno, gertu naiz, Hau finagoa da. Uzeiat, ardo merkearen isurtze zarata egin dut. Bueno, hasingo gaituk.